Lizardiren lanik haundiena bilaketa izan da. Itz zehatzen bilaketa. Forma egokiak lortu naia. Poesiaren forma horren kezka lerro bakoitzean, neurrian, erritmoan, asmatzen zituen itz berrietan, irudi paregabeetan eta metaforetan nabari da. Esan naia, izkuntza sintetizatu, landu zehaztu eta berritxuratu baten bidez adierazten delako. Baina zailtasun hori aberastasun eta edertasun gertatzen da lizardiren luman. Oi lur, oi lur, oien elur nirea, oi goizeme barre zernea. Arto musker mendi baserri zaharrak, ale gorri zabalduitako sagarrak. Oro laino mehe batek estalia, urrez oro eguzkiak jantzia. Nekazari gizaundi bat dirudi, soroan zut, behonda izula zuri. Zure bazter gurazkoa berria, doa zoro eta bertani bultzia. Hoi, hene lur, baninduzu zurea, zulandu eta zure sariz asea. Baina ezin beheko behar goriak narama, agur soro sagar mendiak.